opiniões. Eta gabe estegun bat gehiagoz barruan sentitzen zaitu. Rokanola zainetan dara mazerti ezalakuko hori. Eta gabe estegun bat gehiagoz barruan sentitzen zaitu. Rokanola zainetan dara mazerti ezalakuko hori. Inoen... Sozioa distorsioan bolen txen, agar ikusten zaten. Been 10 years and a thousand tears. I look at the mess I'm in. A broken nose and a broken heart. An empty bottle of gin. Well, I sit and I pray in a broken down Chevrolet. While I sing into myself, there's gotta be another way. Take away, take away, take away this woman chain. Well, I'm sick and I'm tired and I can't get any more pain. Take away, take away, never to return again. Take away. Take away, never to return again.
big with this bohem chin. Bueno, kantutxo hau historia dana zeharkotik ino guen, baina letri aldatu xa honako berzinotxo hau itxeko. Ez da nire kantua izan, ba, nire kantuan berzina bat. Berroi aldi izan pentauta, nire ze pentan zetuen. Norberaren etxean bota eta leiotika jarriz begirada iraganeko egunez oroitzen hasten gara. Mendia zantzen zintuen aizea itxasoko presa lezen xumea eguzkia azalean bakea geure barnean. Bizilekua estetxeri urtu eta asteitako konfinamendua desagertuko ote da. Kurba matarik atua heuria erotzen sentitu nahi dut alerezen lagunak desarkatu haide gardia arnastu natura zerriz gozatu etorriko ira egun oiek gure aldera berandu baino lehen eroso jarrita itxaron. Hau ia eginda dago ezagutu zeuen burua bakar badea isolamendua eta jantzan bukatutakoa gozatu askatasuna. Itzuliko dira egun oiek gure albora berandu baino lehen erso jarrita itxaron. Hau bia eginda dago ezagutu zeure burua bakar da dea isolamentua eta guztia maitzen denean gozatu askatasuna. Itzuliko dira egun oiek gure aldera berandu baino lehen eroso jarrita itxaron. Hau ia eginda dago. Bueno, jarra esan, entzala esan, ni txikina nintzala niko famatu izan zen baten abeste esan. Asko igual ez zaila koroko behakin, edo igual beste abesti bat edo gogoratu guztai. Baina, bueno, nik hau akatu, hori da guztain esan, da, a ber, ara guztain. Baina nonek ez zaitu kezkatu behar zure amaren askorkin zegoen
zure amak eta pertsona batzu forma bat ez pentsatzen zuten. Eta honela pentsatzeatik separatu zaituzte. Zueta, zure anaia, telefona zaizabetela. Jadanik badakizu, zerbait gertatzen ari dela. Lasai seme, ez da gertatu zer esaten dizu aita. Baina zuk zure bururako, non egongo da. Banekien hau ez dintzela ondo bukatu ojo, baina nire amak egizuen agarti aronago eta gaztela egongo dela berriro pentsatzela nazka ematen dintzela.